Ostiralean aurre ikusitakoa bete egintzen Altsasun, Ezkurdiak aise menderatu zuen Aritz Lasa. Larun batean oso parekatua izan zen Retegi Biren eta Urrutiko Etxearen artekoa, 22 eta 19 nagusitu zen Nafarra. Atzo berriz, pronostikoak hankaz gora jarri zituen Olaetxeak Eibarren. Abel Barriola etxera bidali zuen. Atzelari bakarra gelditzen da Lauterriko txapelketan, Jon Ander Albizu. Gaur arratsaldean Xalaren kontra jokatuko du final zortzirenetako azken kanporaketa. Bere doaiak baliatu beharko ditu ataundarrak. Nik uste aldana atzean eduki beharko dula ez, eman imarko du pelotai, aukera daunen bukatzen saio, baina, mintze partidu hon bat egin duen da guztak gelditzen gan. Xalak badaki zer egin behar duen, baina sarritan zailena horixe da, egitea. Ene jokoa egin ez, alimaren badut hori ez, aurrerariko jokoa egin, bolea sartu, gantxo sartu, baina hori ere da, gero kantxean beste gauza bada ez. Itzordua gaur arratsaldean Tolosako Beotibar pilotalekuan.